Iker gara, DBH-ko ikaskidea. Ongi etorri Erreborriagako institutoko lehenengo DBH-ko mailako ikasleen antolatu dugun pastoralea. Akizuen bezala, pastorala Zuberoan bertsoz egiten den antzerki bat da. Eta guk antzeko zerbait egiten saiatu gara. Erreborriaga gure herrian zentratuz. Gure gidoia Arkaizipitri Erreborriagarrak idatzi du, eta gure eginkizuna izan da Erreborriagako historia kontatzea. Mendearen oihartzuna, Uholdeak Teodosia, Edurne eta Argala, historia oroitzera, dator gure pastorala. Teodosia Ortega naiz, herri honetan emagin, beti prese emakumean, seguru erditu dadin. Guraso izango gara, nola erditzen ote da, umea badatoretan, buruan zenbat galdera. Jose Miguel Beñaro naiz, argalakirentzako, askatasuna gure dut, gure herriarentzako. Edurne daukat izena, euskara bultzatu nahi dut, Erreborriaga bizena. Oialik earoten duzu, merkeak eta onak pila bat dituzu. Egun honak dibida zelak zure neba, gaur ere atera naiz ez nea saltzera. Jepa Josepa nire neba labikako, ez nelitxo aldean nuke itzirako. Udanago zeian aldean, gertatu zen behin baten bazoko bidean, atxigari pila bat zeraman astoan, eta lurrera jauzi zitzaion bazoan. Zapeta egilea. Teodosia, mata erditzea dago. Burua uskotza hartu eta jateko frena. Bizitza guztian zehar, gustatzen ez zaigun zerbaiten aritzea. Filosofia maite du. Eta gaur arte,
sortu diren teoria filosofiko guztien pisu batean bakarrik ustea nahiko nuke. Gaixotasunak bakarrik ez zaitu amildu, desberdinkeriak eta pobreziak hildu. Entzun alduzu Parisen pasaberri dena, mundu hobe baten alde nabilente dena, eta badakizu antzuko berria. ondarrun jarri dute ikurriña berria. Ilusioak betetzeko eta gertean beste konpainia ora jateko onda beti ez tekeio bila. Nare badago kantu itxasoa, nizkatana Elekto gaude, zeborita eta hartzea. Gortokatzen da, familiako ideak ezagutzea. Aurrek azteiko dena aztu zai. Guazen zerbait da bestera. Ikusi mendizalea. Azkena zaitu daixian Amargazte den lerdena Akila luzez bidian Endibitsi dorberdiak Harin ordu azkantari Dana emon bihar jako Maikedan askatasunari eskuan hartuta, kaleak ardituko ditugu apurka. Kanpotik iritsi da botiletan ura, jendeak borondatez emandako ura. Botatzekoak bota, aldena salbatu. Kaza batzuk konpontu, besteak berriztu, eta denon artean herria berpiztu.
Imoak eman behar zuen edozeni, atea zabalduta etxea ezkeni. Nire usnarketa, dena dago erakita, zementuz beteta, ziuronerako izaren aldaketa, baina leheneko herria notago gordeta! Desiertando otra vez, Colombia remixer, ya. Se va la música, se va la causa. Etxea deitzen dugu edune, liburuz betetako kulturbilgune, baiotzak ditu beka zein izilune. Pantaiek sortzen duten haren dirula, elkarrekin sortzen da herri kultura, papereran egiten zuten modura. Ditu herri berrian, ehun urteko bidean, zenbat mugitu dira. Aldatu da espazioa, aldatu da perspektiba, aldatu gara argazki, kolektibotik selfia. Aldaketak aldaketa, harri gorria da bizida, belaunaldiz belaunaldi, eman diogu segida, segi dezagun herria, egiten deno neurria, iragan agoratuz, eta aurrera begira. Esfortzu eta mimos handiz egin dugun proiektua izan da honakoa. Espero dugu baloratzea eta asko disfrutatu izana. Eskerrik asko etortxagaitik eta laster arte. Haundi izan!